Kaixo ikusentzule eta ongi etorri gaurko programara. Gaur kontan bestaz besta programak beriainera ekarri gaitu. Eta gaur lehenengo eguna izanik eta ohitura zarrei jarraiki jaio berriak diren aurrei lehen urtean jaioak hain zuzen ere zapiak jarriko zaizkie hementxe kulturretxean. Horregatik guazen barrura eta ikusi dezagun nola datorren beriaingo gazteria. Zatozte gurekin. Estamos la familia aquí. Ainara Algarra Recalde. Sí, para toda la vida. Carmen Azcárate Rojo. Pablo Bartolomé Astray. Laura Blasco González. Enzo Calso Jiménez. Marta Cámara Sicilia. Daniela y Martina Fernández Lacarra.
Suele hacer abajo en la plaza. Luego en la plaza luego se... Críos miran como dicen, ¿qué hace? ¿Quién es? ¿Qué va a hacer? Iago González Salas. Miran como, ¿qué me va a pasar aquí? Dicen que no me toques. Leire Ibarrola Vega. Adai Jiménez Moreno. Izan Legal Ocaña. Vidane Márquez Lalinde. Jeremy Morales Mendoza. Valeria Mota García. Iker Muñoz Luque. Valeriev Rachev David. Aylan Rico Ochoa. Udane Robles Amatrial. Leire Rodríguez Cruz. Ale, te quedo bien. Eneco Ruiz García. Ya está. Que me suena la idea, Álvaro Sáez Moreno.
Samara Sánchez Etxeberria. Aisea Sanz Erdozain. Le he dado miedo yo con la voz. ¿Se ha echado para atrás? Le he dado miedo Dile vos cuando quieres decir cara. Uy, se me ha echado. Yassin Taitai Asousi. Álvaro Toribio Fernández. Oye, no te hace ni caso. Que no te mira. Txupinazoa hastear dago, abiatzear daude Beriaingo festak eta hementxe gaude bertako gazte batekin, zure izena? Aritz. Bueno, Aritz, zu Beriaingo altzara. Bueno, Iruñekoa, baina bai, hemen dut etxe bat. Eta festetara urtero etortzen altzara. Bai, bai. Eta giro hona aldago Beriainen. Bai, bai. Nola izaten dire Beriaingo festak, ze egiten duzu, kontatu pixkat. Bueno, baditugu txanda batzukan eta goten garan. Eta gazte bazkaria edo antzekoren bat egiten duzu? Bai, egunero, janaria dugu egunero eta gauean ere elkartzen gara faltzeko. Orduan beti ibiltzen zarete elkarrekin motorduak egiten eta festa ederra botatzen ez dela? Bai, Eta musikaldetik ze estilo egoten da edo? bueno, denetarik. Badago orkestra eta gero ere badaude DJ-ak, orduan denetarik. Eta zu zein nahiago duzu? DJ-ak. DJ-ak nahiago? Eta ze estilokoa gustatzen zaizkizu Berian? Tekno aldekoa, reggaetoi aldekoa? Berdin zait, denetarik. Denetatik pixkat? Bai, bai, Eta denetarik. San Ferminak edo Beriaingo festak nahiago? No, San Ferminak. Bueno, baina alare hemen disfrutatzeko prest eta gogotxu ez da? Bai, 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 beti ezala. Ederki ongi pasa eta ikusiko gara. Bale, berdin, agur. Eta hementxe bi Amaia etorri eta hirugarrena topatu. Zer moduz Amaia? Ongi. Zu Beriaingo altzara. Bai. Eta zer moduz joaten dire festak? Gustora hartzen aldira festak? Hombre, azkenean kurtxausia horretik Astilla festak eta, bueno, uda maiteko hobenak. Eta zein izaten da pixka zuen eguneroko plana? Ba, goizetan egin eta arratsaldetan batea kuadrillakin taula eta gauean ere atea. Eta txaranga egoten da, musika egoten da, ekintza ezberdinak? Ba, bueno, txikientzako taula eta, bueno, adin guztietako dago ekintza asko eta hori eta... Eta zuek egite duzu gazte jolasak edo antzeko zerbait? Hone batean uste dut egite dutela, baina normalean dago hemen elkarte bat antolatzen duena,
ekintza guztiak taula, herriarentzako. Eta zuek gazteak ibiltzen zarete festak antolatzen edo normalean atzean gelditzen zarete? Beno, zenbait zati bai antolatzen ditugu, baina beste batzuk ja uste dugu elkarte horri antolatzea. Ederki, bueno, aski ongi pasa festak Amaia, eta kurtsoa hasteko gogo gutxikin egonen zara ez dala? Beno, bai. Alere, iritsiko da, baina olerik festak egin beharko dira, así que aski ongi pasa, bale? Bale, esker mile. Artio, aio. Txupinaza dota berri denontan aski konten daudenak. Zuen izenak? Aitor. Eta zurea? Amaiur. Bueno, zer moduz hasi zarete festak? Oso ongi. Zer da gaurko eguna zuendako? Pues gaua eta gero almortzua eta horrela. Orduan berezia da zuendako? Bai. Eta zuere beriaingo altzara? Bai. Eta ilusioz hartzen dituzu festak edo nola? Bai, oso gustora hartzen ditut. Bai. Eta zer nahi hau, San Ferminak edo beriaingo festak? Biak berdin. Orduan biak maite dituzue? Bai. Eta giro ona egoten alda beriainen? Bai. Herriko guztiak elkartzen zarete eta horrela? Bai. Beti berdinak elkartzen gara. Bai. Eta bazkariren bat edo egiten duzu herritar guztiak? Ez, herritar guztiek ez, egiten da gehiago kuadrilla bakoitza bere janaria. Eta non elkartzen zarete? Pues bajeretan eta horrela. Orduan hemen lokalak dituzue edo bajerak eta bertan elkartzen zarete eta egite duzu bajeraz bajera joan edo nola funtzionatzen duzue? Ez, bakoitza bere bajera eta gero gauean, pues, egiten da hemen musika eta gero txoznetan ere musika eta horrela. Eta gazteri asko aldago beriainen? Bueno, bai, denetarik, baina bai, gazteri asko bai. Eta kuadrilletan nahasten zarete kuadrillak, mutiak eta neskak elkarrekin edo nola izaten da? Bai, mutiak eta neskak elkarrekin, baina urte, bai, kintak ez berdinak, bai. Orduan kintaka daukazue pixkat bajerak eta hartua? Bai. Eta gero plazan kinta guztiak elkartuko zarete? Bai. Bueno, orden gogotxe zaudete, eta zenbat irauten dute beriengo feste? 4 egun. Orduan 4 egun, bestaz beste ibiliko zareten. Bai. Bueno, disfrutatu eta ikusiko gara gero ere, bale? Bale. Gero hartio. Agur. Agur.
Ya está. Mayra, Mayra, primero ellas, venga. ¡Dale, Sonia! ¡Ponte guapa! ¿Pero dónde están todos los chicos? Ya está. Ahora! ¡Que ya han venido! ¡Corre! Venga, ahora se ha ido Bea, no te digo. Egoy, no le pongas así, quítale la mano. ¡Egoy, quítale la mano al niño! Eneco, saca la cabeza. Me parece que le estás tomando la temperatura. Parecen buenos.
Txupinazoa bota dute jaiak hasi dira eta nola ez txarangarekin animatuta herri guztitik buelta ematera gazi. Gogotsu gaude Beriaingo gazte heldu eta aurrekin festa gozatzeko, beraz etorri gurekin eta goazen bestara. Musikariekin zuen izenak? Gorka. Aitor. Ibai. Bueno, urtero ateratzen alzarete zuen txaranga txiki honekin herritik. Bueno, beste urte batzutan gu erraldoien konpartxakoak gara, eta hartadultzainoen taldekoak, eta beste urte batzutan erradioekin irten gara, baina urten pakarta bat egin dugu, erraldoien gaiekin eta urten irten gara jotzera ja festaz. Ederki, eta zuk noizik jotzen duzu tanborra? Duela gutxi gora bera urte bat edo horrela. Eta errexalda tanborra ikastea? Nik uste dut baietz. Eta hunditan zuk izan nahi duzu ere bai erraldoia? Bai. Eta gustatzen zaizu dantza egitea? Bai, ere. Eta ze bestituzu aurten erraldoiak atera? Ateratzen ditugu ere festetan, baina gaur justu egoizean ez arratsaldean. Arratsaldean aterako zarete erraldoiekin orduan, eta burua hundiak ere badaude? Bai. Eta zu burua hundia altzara? Bai. Eta egoten zara jendea jo eta jo? Bai. Pixkat bai, eta zu ere burua hundia altzara? Bai. Eta korrika egiteko entrenatzen da ibiltzen zara? Ez. Ez, orduan egiten duzuna urtean zehar, kirolen bat egiten duzu? Egiten du gauzatxo batzuk, baina korrikatzeko gauzak ez. Orduan korrika egiten duzu egunean bertan, baina indarrak ateratzen dituzu herriko guztia jotzeko edo nola, bai? Bai. Eta zuek erraldoiak zenbat ateratzen zarete gutxi gora bera? Gaur arratsaldean irtengo gara, gero bihar, larunbata goizean eta igande arratsaldean ere. Eta erresa alda erraldoiekin ibiltzea? Bueno, azkenean da ekilibrio hartzea pixkat, eta gero dantza batzuk ikastea, erritmoa eramatea, eta musika jartzerakoan erraldoia dantza jatzen dira segituen. Elegante, eta bukatzeko galdera bat, pixkat zein izaten da plana egun hauetan Beriaingo jaietan? Gurea, jo eta erraldoiak atera. Hori, gaur goizean jotzen egun gara Bazkal ordu arte, gero arratsaldean erraldoiekin, gero bihar goizean ere irtetzen gara jotzera, gero larun batean ere jotzen dugu goiztatxalde, eta igandean baita goiztatxalde egongo dira. Bueno, orduan Beraingo herria pozik egonen da zuekin, ez dala? Behintzait, dultzainero taldea egun osa badabil musika jotzen. Ederki, disfrutatu eta ikusiko gara mila esker. Zuei. Gero arte. Agur. Aie maitia. Agur.
neska gazte eta aski pollit batekin, zure izena? Ni Marijo naiz. Bueno, Marijo, zer moduz nola bizitzen dituzuzuk Beriaingo festak? Ba, posik, oso posik, giro egoten da, daukagu Baskari, Afari, eta gero ume daude konpartzan, erraldeen konpartzan, eta orduan ba hori, musika, festa. Orduan plan familiarra pixkat izaten da, eta alde batetik bertzela, baina beti giro honian, ez dela? Bai, gurea da egunez egiten dugu, bai, normalen egunez. Eta pixka konta iguztu, denak elkartzen zarete, herrian giro elkartua dago, eta denak batera ibiltzen zarete, edo nola funtzionatzen duzu Beriainen? Bueno, ba, herri guzti bezala, badaude kuadrillak, baina egia da, bai, nazten garela nahikoa. Ari zarete pixkanaka lortzen herri izaera hori Hori da, lortzea? gure elkartea adibidez nazketa deitzen da. Ah, bai? Bai, eta horregatik da, alde guztitatik gaude, eta adin guztitatik, eta gustora, bai. Orduan azkenean haunditzetan Iruña ondoko herrietan badago joera Iruñara joateko, eta pixkat zailago izaten da herriko giroi sortzea, baina hemen ari zarete eta badago. Beriainen badago herri giroa, bai. Iruña hor bertan dago, baino hemen jaio da jende pila bat, orduan bere herrie da. Claro. Eta orduan, bai, egiten da. Ez da toki bat esaten den bezala hori, ba, jendea hori da, ez, herrie da, Beriain herrie da, bai. Ederki, eta dantzak eta hola egiten dira ere bai, euskal dantzak edo? Bai, badaukagu talde bat, oso gustora gaude gaina dantzan. Zuk ere dantzatzen duzu? Bai, gaina juten gea familiak, Ai, ba. bai, oso posik. Bai, ni juten naiz nire bi alaba eta, bai, bi seme ditut, eta ostiraletan elkartzen gara, adin guztitakoak, eta bai, oso gustora. Orduan kuadrilla handi bazate, zen bazate gutxi gara bera? Ui, ez dakit, 30 inguru hola. Orduan kuadrilla polilla. Bai, Eta festetan dantzatuko duzue? bai, jartzen baldin badute musika, bai, gu dantza egiten dugu. Bai, eta gero egiten dugu, bai, inauteritan dantza, bai, egiten dugu. Orduan urteko ekintza ezberdinetan parte hartzen duzu dantzari bezala. Bai. Bueno, Marijo, bat disfrutatu festeta zalik eta gehien, eta ikusiko garan edo hemen bai? Dale, mila esker. Gero Venga. Tortuga camina
Herriko txikiekin egon gara, gazteekin ere bai, eta orain helduen txanda da, 3. adinekoen txanda hain zuzen ere. Haiek ere elkartzen dire, bestak ospatzeko gogotxu egoten baitire, eta honat etortzen dire polikiroldegira, bertan bazkari eder batekin eta dantzatzeko aspaldiko garaietan bezala. Horregatik gu ere gaur hemen egoteko aukera izan dugu, eta ara joanen gara barrura ikustera nola dabiltzan jan eta dantza. Etorri nahi duzu, bazatozte gurekin. Joder. ¿A quién? ¿Cómo? Si yo creo que ya reporte de eso. Pero me has dicho que ponte aquí. A mí no me dio nada. Si tú me preguntas por nombre. ¿En los jubilados? Viejo a apuntar y... Ya se me ha pasado. No me mires a mí. No me mires a mí. La bebida no llevamos la bebida. Ahí van a tunar. Que te estaba viendo, maja. Y además... Será la goma. Será la goma, probablemente. Es lo que se instala encima para no cargarnos el suelo del polideportivo. Adelante. Hasta luego. Hasta luego. Hasta ahora. Que yo me quedo. Y María Gregoria, así es. Vale, pasaba alguno por aquí, recogiendo yo. Ya cojo yo por aquí. Ramón Vega, María Luisa Medina. Ramón Vega. Sí, nada, no te preocupes, que te llamo yo. Venga, Pedro. Oye, que no te preocupes nada. Vamos a ir, No veo, ¿eh? Esto queda de la
Dagoeneko egunak aintzinetin du eta nekatu ingara alde batetik bertzera herrien txarangak indantzan ibilita gero xarrekin egonta gero, tripak betetugu eta bagazi, baino badakizuen bezala berriz ere itzuliko gara, zuei berri freskoak ematera eta zuekin bestak ospatzera. Mil esker hor egoteagatik eta nahi duzuen arte.